Energia arlotikan aipatu nahiko nukena da, 2 urte hauetan egindako lanketen ideia azpimagarria, alde batetik kiroldegian jarritako eguzki panelak, beste alde batetik baita ere ibigailu elektrikoentzako jarritako errekarga puntu publikoa, lehenengo aldiz jarri dela gure herri mailan, eta baita ere naiz eta aurreikusita ez denun, baina aukera sortu zen, eta orduan komunitate energetikoei buruzko egindako saio parte hartzailea. Burumenean aipatu nahiko nuke Jaizkibeleko ordenantza, Jaizkibeleko baso eta bide pistetatikan ibilgailuak zirkulatzeko onartu dugun ordenantza, blokeatuta zegoen ordenantza bat bideratu dugu, negoziaketak egin ditugulako bai aldundiarekin eta baita ere eragile inplikatuekin, argi izanik ere, naiz eta lehenengo ordenantza honek, bere hobekuntzak eta bere zuzenketak ere beharko ditula ere aurrerantzean. Ordenantzarekin jarraituz, baita ere hasi gara akonpainamentuko animalien ordenantzarekin, kasu honetan ere bai elkarlanean, bereziki katuen kudeaketari dagokionez. Aipatu nahiko nuke ere, lehen aldiz ere ingurumen astea ere martxan jarri dugula, eta bukatzeko aipatu bereziki ere Goiko-Errota. Goiko-Errotan hartu genuen konpromesua agintaldi honetan errota martxan jartzearena, aipatu nahi dut, martxan jarri baino lehen, erabaki zela inguruaren azterketa oso bat zientifikoa egitea Arantzadiren eskutikan, eta hor lortutako informazioa kontutan hartuta, 2026ko aurrekontuetan onartu dugu ja partida bat bertako obrak eta nola izan behar diren idazteko. Nera berean, tarte honetan, Goiko-Errotarekin lotutako eta bere balioa jasotzeko, testigantzen inguruko bideo bat ere bukatzea gaudela. Energia arlotikan aipatu nahiko nukena da, 2 urte hauetan egindako lanketen ideia azpimagarria, alde batetik kiroldegian jarritako eguzki panelak, beste alde batetik baita ere ibigailu elektrikoentzako jarritako